Kaixo eta ongi etorriak zuekin izketan Gari Infernu eta hementxe gaude Sky Blockseko atal berri batekin, kasu honetan 5. atala, eta hainbat berrikuntza erakutsiko dizkizuet lehen da bizi, baina lehenengo probatxo txiki bat egin behar dut, bale, dena primeran, bale, listo. Beno ba, hasiko gara hementxe, ikusten duzuen bezala hemen Cherry Festa ikaragarria daukagu. Hauek Santo Tomasetarako preparatzen ari naiz. Santo Tomasetan txerri boda egingo dugu. Bueno, San Martin egunen txerri boda egingo dugu. Eta gero Santo Tomasetan, ba, hoxe, talua eta txistorra berendako. Iuhu! Eta hementxe daukagu behi bat eta ardi bat. Hauek hango irlatxo hartan agertu zitzaizkidan aurreko batean. Eta hauek gariarekin, a ber, momentutxo baten, gari pixka bat ikusten ezazuen, gariarekin nola... Ataska bine, bine, bez? Nola etortzen den? Eta hortxe bihotzak garia eman ezkero. Eta, betu. Torri txuri. Opa. Oso ondo. Eta txerriei azenarioarekin eman ezkero, jarraitzen dizute. Eta hementxe azenario batzuk gozetuta egongo baitira, txerria beti dute gozea. Ahí ba, balekua. Janeztuna, dietan. Eta baita ere hementxe daukagu oiotxo txiki bat, eta hau oneri ere jaten emango diogu. Eta hortxe, hauek. Perfecto. Oiotxo txikia gari hasiekin mugitzen dira, edo mugitu ditzazkezue. Eta txerriak azenarioekin, eta behia eta ardiak gariarekin. Eta beraz, txertziko dut bakoitzare tokian. Ui, ara ditxo gaixo, bueno. Ados, hemen dike izango dugu, bale. Hemen hortxelako dugu, primeran. Sistema honekin lortzen duguna da, ez dudala azaldu. Kutxa honetan urrezko piezak direnak, espata, burukoak eta abar usten ditugu. Eta tolboanen bidez hementxe harretzen dira, eta hementxe urrezko pipita lortzen ditugu. Eta urrezko pipitekin lortzen ditugu urrezko pipeta asko, eta behin urrezko pipeta nahikoa ditugunean, artizautza mailan lortu ditazkegu urrezko lingoteak. Eta hortxe, urrezko lingoteak, 21 oraingoz, eta 3 pipita, hortxe. Eta honekin lortuko duguna da, gero infernuan piglinen tokien erakutsiko dizuet urrearen aldaketa egin daitekela. Hori izan da 1.6an sartu duten berrikuntza, nederreko berrikuntza hortan. Eta horreko batean proba txiki bat egin nuen, lingote batzuekin, eta hau dena eman zidan, mentxe, kuartzoa, zuaren aurkako edabe jaurtigarriak, obsidana pixka bat, subolak, eta bar, hau dena mentxe korreta daukat. Hau ez dut ondo gorde hemen. Hementxe azukre kanabera eta biltzen hasi gara dagoeneko, eta papera egiteko, eta hementxe bambua, hauekin plataformak egingo ditugu. Eraikuntzak sortzeko momenturako beharko ditugunak. Eta hori, oso hementxe, hau dena pixkat soberan daukagu, baina tira ez dago arazorik. Ezurrak, eta hementxe, dut hau, egin daite. Eta zer egin behar nuen, bai. Hementxe ikusten duzue, edabe egintzarako euskarri hau sortu duela da, eta hau sortzeko hainbat material behar dira. Horietako bat da, hautxe, zutzarraren barra. Eta hemen ikusten dugu widerrezkotoren gazurra, haure batera lorteko aukera dago. Eta hori egiteko egin dugun granja, erakutsiko dizuet hementxe egin dugu infernuan, nederrean, sustorik ez daukagun, kasu honetan. Momentutxo bat. Bale, primeran. Hementxe proba txiket egingo dugu. Hau urrezko, gaz bat. Gazt. Utxe egin dut. Mantzioat. Eta zulora. Guillermo Tell. Izan nintzen beste garai baten. Aurren nengoan. Ez. Xerindar gehiagorekin. Ez ba. Bueno, Guillermo Tellek ja. Ez, titulua irabazi dudan bezala galdu dut eta. Beste broma klase deko, han.
bat eroriek. Baina etxet eman, a ber, apuntari pixka bat mesedez. Hortxe, eta horraxe funtzionatzen du gure urrea lortzeko etxaldeak, hortxe, urre pila bat eta esperientzi pila bat emango digu. A ber, beste bi horiek hor daudela. Ui. Bale, beste azkenengoak eror daiteztela. Bale, nik uste nahikoa. Ikusteko, zer ematen diguten. Ba. Eta urrea lortzeko berez ez da ezer egin behar, eroritzen joan baitira, baina esperientziak horren nahi baldin badugu, ikusten duzuen moduan, getxiarekin eman, eta erortzen direnean esperientzia emango digute. Eta urre eta espata eta gauza pila bat. Hortxe erakutsiko dizu dena, mitxe urre pixka bat, dena, eta ala nola, leku egiteko, eta hortxe. Orduan, orain, esaten ari nintzen bezala, erakutsiko dizuet behar dugun material hori, bai, zutzarraren barrak eta Wither Skeletonaren garezurrak lortzeko egin dudan plataformatxoa. Hementxe dago plataforma, eta esango zuen, eta zergatik egin duzu plataforma hementxe ez? Hemengo koordenada hauetan eta ez beste koordenada batzutan. Vale, galera oso logiko eruditzen zait, eta hori erakutsiko dizuet momentu batean. Bueno, a ber, hementxe bertan. Eta hori egiteko, mundu berri bat sortzen dugu hasiarekin. Hementxe mundu berri bat sortzen, daukagun Skyblokari egiten baldin badiagu, ematen baldin dugu editatu eta mundu berri bat sortu, aukera ematen digu Skyblocks egin den mundu hori ikusteko, eta hori dago hementxe eginda. Eta, bueno, a ber. Eta oantxe erakutsiko dizuet, hementxe leheno saiakera eta egin dut, eta etxetan dutera esplikatzeko garaian. Beraz, holaxe. Orduan, hartzen ditugu F3-arekin geunden koordenadak, eta koordenada horiek dira arte hontan ematen dituenak, gutxi gora bera. Hortxe ikusten duzuen, -1021, 75, -722. Hori gutxi gora bereko izaten da, lekutan, ez da beti leku berdinean agertzen, baina gutxi gora bera inguru berdinean. Eta ikusten baldin badugu, hortxe daukagu gure plataforma. Hementxe. Eta apa. Ufa. Ilajun hauk. Vale. Eta hementxe koordenadak nun ditugun, ezta? Hementxe iskin bat izango litzateke -268, 73 altura, eta -700 eta bertan. Baina 73 altura ez, 74 hori da, hementxe. Eta beste iskina bat hartzen baldin badugu, eraikuntza honen beste iskina bat, adibidez hau, hortxe ikusten dugu, beste punta bat, edo gutxi gara berakoa, eta hementxe ikusten dugu blazak, zutzarrak sortzen direla. Beraz, badakigu, altura honetan, bai zutzarrak eta bai Wither Skeletonrak sortzen direla. Bere, orduan, orain, joaten baldin bagara, Skyblocks jolasten ari garen mundura, hementxe, portalean jartzen baldin bagara, F3-arekin, noski, gutxi gara bera koordenada antzekoak izango dira. Ez da, hortxe, ikusten duzu bezala, leheno -1020 izan du, hemen -1038, baina bueno, gutxi gara bera, badakigu, koordenadak, portalesanaren koordenadak hemen ingurutik zebiltzaztela, eta orduan, plataforma bat egiten dugu, kasu honetan plataforma hemen oineznan honekin egiten dut, eta izango litzateke ikuste dugu moda, -1000, hemen iskina bat, eta bestea hango iskina, leheno ikusi duguna, eta inguru guzti honetan sortuko lirateke. Baina, kasu honetan ikusten zuen moduan, 77,5ko altura nago, hori nahi eta eginda daukat hemen inungo animalirik eta izakirik ez sortzeko, hauek bezala. Zebiratzekik, haitxori. Eta, itxitasekat, bale. Gezi batekin, hau. Horren denak eroriko dira, bat, bita, 3 eta 5. Horri itxita utziko dut. Eta orduan, egin behar duguna da 74ko alturan, hortxe aurrean daukagun altura hortara iritsi, eta plataforma hor sortuko dugu, hor azpian, plataforma txiki batekin nahikoa da, orain erakutsiko dizuedan moduan. Eta hor sortuko dira,
Hori da, eta hemen sortuko lirateke berritugunak, ezta? A ber, altura, hementxe daukat altura. Ze broma klase dekori. Eta hementxe, izango nuke altura ikusten duzu moduan, eta plataforma txiki batekin geziz inguratuta dagoena, beraz, ezin dute ies egin, Blazeak badakizue egan egiten dutela, eta orduan, ba, hori da. Bai, hemen juergazko ziok, Eixo ba, Vale. Niko gezi baltzeskat. Hau ikusko ja. A ber, ba. Epa, eta tentu zibili berda. Zumbolak ekiditen. Eskubaleko porteroaren kontrakoaren egiten elegia. Epa. Mantziak. Estik sinisten ez abeak. Eta horrekin, listo. Tio. Bueno, listo, ez. Basetostik. Vale, lasaitasun pixka bat, beraz, hementxe, gure ikusten moduan, edozen momentutan agertzen dira, hori da arazoa, beraz, horregatik handaukat eginda estruktura hau, eraikuntza txiki hau, hemen barroan, brazoak. Hori da, pixkana. Hori da. Eta hemen, zerbait utzi duten, ez, esperientzia soilik daukagu, beraz, nijoa, hemen digurrutira. Eta horrelaxe izango genuke, gure zutzarren eta Wither Skeletonen etxalde txikitxoa, nekoa, behar dugunerako. Eta hemen daukagu gure lagun Piglia, hau 1.16an sartutako izaki bada. Eta honekin egingo dugu urre tratuak, hori beste atal baten ikusiko dugu. Leno ikusi duzue, nolako eskaintzak egiten dizkiguten, beraz, aukera bikaina da. Eta orain, garrantzitsua arrana jan egingo dut, pixka bat, bizitza berreskuratzeko. Listo, ja, kornaden trukotxoa azaldu dizuet. Hemen zentzakan, arkua, oso no. Pixka gehiago jan. A ber, ba. Etxeteman? Bai, que siga berentonok. Earki, bueno. Eta orain, kontatuko gara gure etxaldera. Eta gaua ez denez, lokuluska bat egingo dugu. Arazorik izan ez ezagun gabeko mamuekin. Eta hemen utziko dut, bildudan gauzak, hemen utziko dut, bildutako gauza guztia. Dagoeneko 3 Wither Skeleton gerezur ditut. Eta hemen ahultasun edabe jaurtigarriak eginda ditut, ikusiko duzen zertarako, eta aurrezko zagarrak baita ere. Eta Pigliarekin egindako tratuetan, lortu dut hause, bloke hauek, arima blokeak, arima lurra, uste dut izena duela. Eta hemen ditugu, garatxoak jarrita, hauek edabeak egiteko beharko ditugu. Olako gutxi batzukin nahiko izaten da, pixkena joango gara hori ere azten, eta leheno erakuntza esan dizuen mazua, hemen espatak eta gauza jarriko ditugu. Eta hemen sortuko dira pipitak. Eta hortxe, jaskotxo goxo-goxoa, egina, ezurra hutsa hemen egingo dut. Eta hemen dikan bazitxon, bai, bazegoen, eta hortxe. Eta hemen ikusten duzue, amaierako munduko markoa. Honekin egingo dugu amaierako mundura joateko bidea, baino hortarako lehenabizi prestaketa lanak egin behar ditugu. Beraz, adegon, urrengo ataletan, lan hortan egongo baldin naiz. Egongo naiz eta mentxe egindako beste eraikuntza txikitxo hau, plataforma txikitxo honetan, eta hementxe hango Irlan gogoratzen baldin baduzue, hango Irlako
ondararekin, egin dut ala nolako baratzatxo bat, eta hementxe dugu bambua, hementxe dugu azukrekaina, eta kaktusa, behar dugu materialak dira, eta, hementxe, esperientzi pixka bat irabazteko, eta hainbat objektu lortzeko, egindako, hementxe, granja aprobetxatuko dugu, txaldetxoa, taka, primeran. Esperientzia asko ematen du honek, hasiera batean, orain erabilpenik izango ez baldin badu ere, ez baldin badauka ere, hobeto esan da, aurrerago izango du, eta emandako objektu horiek gorreko ditut, hemen begi fermentatuak, gezi batzuk lortu ditut, esurrak, geziak hemen horreko ditut, bata gehiago, aldaketa, eta polbora eta paperarekin zuzirek egiten dira, eta behin amaierako munduan dagoen animali misteriotsori amaiera eman ostean, egalak lortzeko aukera ematen digu, eta perretxikoak. Eta oraintxe goratu naiz, hau perretxikoak egiteko egin nuen dela, eta hortxe, tak. Eta honezkero bukatuko zuen, primeran, beraz, hau hemen gordeko dut, eta zorginek emandako harrigorri hautsa ere, garrantzitsua, behar baiko dugu, ugari, baina tira, pixkana lortze joango gara. Eta gaurkoz, amaiera, hementxe, geziak horre egin ditut, ez, urre pixka gehiago bilduko dut, ea, apunteri hobea daukadan. Magma cube bat. Bat ez, bi. Jundek. Jundek, magma cube. Antxe dabil, saltoka, dabil berak gustora. Bueno, erorikoek. Eta bilduko dugu hementxe, esperientzia eta urrea. Eso, no? No. Jundek. Magma cubeekin magma cream egiteko aukera dugu. Magmazko krema eta zuaren kontrako edabea egiteko aukera dauka. Beraz, garrantzitsua izango da. Bueno, ez dugu horren beste behar, hemen ez baitago laba askorik. Hementxe harria sortzeko hortan bakarri daukagu laba oraingoz. Eta, a ber, zenbat. Hori da, bat, bita, iru, eta, nahiko urre lortu oraingo honetan. Zena nahiko ondo funtzionatzen du. Urrearen etxalde horrek. Bitartez sakarra gotako dut. Fuera, hau bestiak ber. Eta hori jaziok jai hartzeko moduan. Eta hortxe pipitak bi, eta hau izango da hirugarrena. Primeran, beraz, hemen gordeko dut. Eta egiten joango nez gehiago, eta behin dudanean urrezko lingote ugari egingo dugu pigliarekin. Tratua, hori bideo baten ikusiko duzue zuzenean, dena jarraian gragatua, ikusteko nolako zeak ematen dituen, aldaketak, trukaketak ematen dituen. Eta honen bestez, amaituko dut gaurko ataltxo hau, nahiko informazio egon dena, hortxe. Eta besterik gabe, gogoratu beti ere gamerauntxia.eusen informazio ugari aurkituko duzuela bideojokoaren munduan inguruan, berriak, analiziak, gameplayak, txapelketak baita ere, beraz adiegon, gure Twitterren eta Facebooken kontuetan, hortikan azaltzen baldin badira, ematen dugun informazioa, zuzenean eta momentuan izateko, eta nire partez besterik ez, zuekin izketan Gari Infernu, eta hau da Gamerauntxiko YouTube kanala, beraz, urrengo atalean izango gara. Izanuntxa!